Eta mila esker euri artean etortzeagatik gure zordu ontara. Bueno, nik gogoetatxo labur batez hasi nahi nuke gaurko ekitaldi hau. Eta gogoeta zeren inguruan, disidentziaren inguruan, egingoet, labur-labur. Disidentzia iruditzen zait, disidentziaren terreno edo lurralde egiazko bakarra, disidentziari geratzen zaiona artea da nire ustez, gaur egun. Eta artearen barruan, seguru asko literatura, bera da, nire ikuspegitik behintzat, zoru irmoena eskaintzen diona disidentziari. Luze hitz egin genezake, badakit disidentziaren kontzeptuari berari buruz, gaur egun merke asko dabilen kontzeptu bada, truntarrak ere beren burua disidentzetan dute, eskuindar, ultraeskuindar era guztietakoek ere alaxe dute beren burua, ematen du disidentzia, alegia aparte iseritzeen danaren zentzu jatorrizko hori galdu dela. Gaur disidentea da zerbaitekiko eta zerbait hori antzadanez askorentzat kultur eliteak dira. Hola antolatzen ari dala iruditzen zait gaur egungo disidentziaren kontzeptu berria. Eta ez da hori, nik errebindikatu behar deguna ustez, errebindikatu behar dugun disidentzia kontzeptua, beste bada, beste disidentzia kontzeptu klasikoago bat. Eta panorama beltz honetan dator hain zuzen ere gure Aritz Galarraga. Pesapean hartuta zer eta saiakera bat. Zer eta humanitatearen une gorenak, mahai gainean jartzen dituenak, une gorenak Aritzen ikuspegitik. Goren diren une horiek. Ez, seguru asko, edabideen kudeatzaile nagusien begietatik ikusiak, beste batzuk dira, Aritzek ikusten dituenak. Eta dator, ohikoa duen fineziaz eta ohikoa duen zorrostasunaz. Eta hori ere estimatzen zaio. Gaur dana harin eta harin baino harinago, ia deusezaren mugetan mugitzen danean pentsamentuaren parte handi bat, pentsamentu ustekoaren parte handi bat, Aritzek zorrostasuna eskatzen dio bere buruari eta zorrostasuna eskaintzen dio irakurleari. Ongi etorri izan dadila beraz bai Aritz, bai bere liburua. Eta, bueno, dakizuenez, Aritz gurekin Alberdanian dugu editore, izan da, plaza honetan bertan, ni oain betetzen ari naizen ofizioa betetzen, eta horrez aparte idazlea ere bada, sona handia lortu zuen gogoan dut liburuaren egilea, besteak beste. Antologo ere aritu da, itzultzaile ere bai, artikulugile, kolaboratzaile, alegia oso gertutik ezagutzen ditu edizioaren inguruko ofizioak, ofizio guztiak, eta oso gertukoa du baita ere komunikazioa. Baina nik beste zerbait azpimarratuko nuke gaur. Liburu baten, saiakera baten egile den aldetik. Eta da, bere literatur zaletasuna. Literatur zale baten liburua da humanitatearen une gorenak. Ez literatur zale akademizista bat, baizik eta bizitzarako eta biziaren kudeaketarako literatura maite duen pertsona batena. Idazle eta ikertzaile batena. Eta gozatuko duzue, gozatzeko moduan idazten duelako Aritzek, baina batez ere gozatzeko moduan eskaintzen dituelako berak aurkitzen dituen
anemenkako perlak eta nabardurak, batez ere nabardurak. Eta, bueno, 3 editore osatzen dugu gaur maila, eta editore baten editore izateko arriskua bere gain hartzera ausartu dana Gorka berezi hartua dugu. Bueno, esan dezagun bide batez, hau Bidasoaldeko liburu baten aurkezpenean gaudela, eta ez da zuela pentsa harrotasun puntu bat ematen ez didanik. Bueno, editore zorrotza eskatzen zuen aritzen liburuak, berak hala nahi zuelako, baina editore baten liburua izan da, bueno, odolkia ordainetan ez da, izaten da, eta hala behartzuenez, hala izan du. Gorka editore zorrotza izan da, eta editorea izan da. Aldi berean sentiberatasunez landu behartzan liburua, eta Gorkak hori ere eskaini dio, eta estimatzen diot partikularki. Gorkari buruz zer esan, kazetaria da, ibilbide luzeko kazetari gaztea, oximoronaren mugan gabiltza, argian kolaboratzailea izan da, eta lankide okerez banago. Bertan txertatutako blog bat darama, boligrafo gorria. Aipatu gabe ez dut utziko Eremu Lauak izeneko webgune hura, ibilbide laburrekoa, baina emankorrekoa. Eta Ricardo Arregi kazetaritza gazte saria atera zuen, hain zuzen ere argian argitaratutako lanengatik. Zureak dira trasteak, oseak mendik aurrera, zure esku, Gorka. Eskerrik asko. Nabaritzen da, ez? Bertso txapelketa. Garaia dela, ez? Eskerrik asko, Jorge, hitz horiengatik. Bueno, nik liburu honen edizioaz 4 pagos kontu esango nituzke. Lehenbizikoa, bueno, arrisko handiko kirol bat egin zuela Aritz Galarragak liburu honen abia puntuan, eta da zutabe bat idaztea astero euskarazko prentsan. Lantegi horretan sartzen denak ez du eduki behar lagun askorik egiteko asmorik, esperientziaz esaten dizuet, baina hasieratik humanitatearen une gorenak desberdina izan da. Nik inpresioa eduki dut testu hauek, bai argian publikatzen joan diren bitartean, bai ondoren liburu hau egiteko landu ditugunean ere, liburu honetan hitz egiten digun idazlea urrengo pantailatik ari zaigula hitz egiten. Hau da, bizigaren pantaila honetan, bueno, denok ezagutzen dugu, denok arnasten dugu, nagusi dira iritzi suminduak, hitz handiak, ideia trinkoak, ematen du hori eduki behar dela gaur egun plaza publikoan aritzeko, ez? Halako gogorkeria bat, ez dakit tentsioa, bueno, inguru horretan legoken ikuste dut garaiaren espiritua deitu daitekena, ez? Eta aldiz, humanitatearen une gorenakek, eta liburu honetan hitz egiten digun idazleak, beste nonbaitetik nik uste dut begiratu diela azkeneko 3 urte hauei. Eta beste nonbait hori literatura da. Zen saio honetan gai asko ukitzen dira, baina esango nuke tematika guzti horiek zeharkatzen dituen zerbait badagoela, eta hori da begirada literarioa, ez? Alegia, zer baino gehiago nola erreparatu behar zaion liburua dela hau, eta nola horrekin batera norekin. Zeren, bueno, ez dakit, horri batzuk horrela begiratzen, Kafka, Safo, Txirbes, Duga, Montaigne, Petrarca, Bronte, Bachmann, noski, Stefan Zweig. Harrigarria da horriotan zenba literatura kondentsatzen den, eta nola dagoen txirikordatuta eguneroko bizitza arruntenarekin, ez? Zen uste dut, eta hor, bueno, Jorgek ere aipatu du, hori dela humanitatean une gorenak honen balore handietako bat. Edozein irakurle gozatu eta ulertzeko moduan ari zaigula idazlea, naiz eta aipatutako referentzia literario horiek guztiak erabili, ez?
esango nuke ere bai, irauteko asmoa duten testuak direla, liburu honetan publikatutakoak. Eta horretan ere badagoela gaurko garai honen hildo nagusi horretatik nahiko aparte, disidente, Jorgek esandakoari helduz berriz ere. Nik uste dut, bapateko ustualdiak, inpaktu viralak eta horrelako logikak nagusi direnean, testu hauek arnaz luzeago badutela, eta ez dela liburua lehen irakurketan agortzen dena, ez? Badauka liburuak, beste liburu batzuk irakurtzera eramaten zaituen liburu horietako bada, eta haiek irakurri ondoren berriz ere itzuli zaitezke hauetara, eta, potentzialki irakurketa infinituak izan ditzaken saiakera bat daukagu, naiz eta, bere itxuraz gauza lan labur bat izan, ezta? Edizioaz pare batitz, burua uste handixa marren ondoren erabaki genuen testu hauek aurkezteko modua, buruan izan genuen beste antolatzeko modu bat, azkenean ordea kronologikoki aurkeztea adostu genuen, liburuaren osotasunarekin bat etzetozen testu batzuk kenduz. Ez dira asko izan, kendu diren zutabeak, eta nik uste dut horrek ere erakusten duela, hau nahiko hasieratik zutabe bat baino gehiago atalkako saio bat izan dela, ez? Eta, jatorrizko zutabeen aldean aldaketa txiki batzuk egin dira, ez da, segurazki, edizio lan oso zorrotza aipatu da, eta agian detaile batzuk eta ukitu dira, baina egia da hasieratik ere saio horren proiektua ikusten zela liburu honetan, ez? Eta, bukatzeko azken nota, nik uste dut bi modutara irakurri daitekela liburu hau. Bat da, hasieratik bukaerara jarraian irakurtzea, baina badago aurkibide analitiko bat ere liburuaren amaieran, eta horrek aukera ematen dio irakurleari, gai zehatzetara joan eta nolabait liburua saltoka irakurtzeko irakurketa hain lineal bat egin gabe. Nik uste dut bietara funtzionatzen duela eta hori ere badela liburu honen aspektu interesgarri bat. Eta edizioaren aldetik hau litzateke, beraz hitza aritzi pasako dioz, uste dut bera entzutera etorri garela nagusiki. Esan ez dakit, akaso honena nuke orain altxa eta joatea, zuek biok esan duzuena entzun eta gero ez dakinik nola, zer gehiago, zer oberik esan dezakedan. Ez alako riskurik hartu. Ez, joateko diozu, joateko. Agian eritzatek inor etorriko atzetik, ez, nire bila, ez? Atzera begiratuko nuke eta elegoke inor. Bueno, en fin. Egunon guztioi, onatortzeagatik, mila esker, zuen presentziagatik. Egun ezin pozgarriagoa da, niretzat, aurkezten dugulako, denbora, energia eta burua uste bat baino gehiago kendu eta eman didan liburu bat, humanitatearen une gorenak. Oso pozik nago, baita ere, mai honetan nola lagunduta nagoen ikusteagatik, ezkerretara Jorge Jimenez Beck daukat, Alberdaniako editorea. Alberdania, orain aitortuko dut, oso argitaletxe importantea izan da nire bizitzan, nire bizitza literarioa, nire heziketa sentimentalean esan dezagun. Alberdania jaio zen 1993an, eta ni neure literaturara garaitsu hartan jaio nintzen, beraz ibilbide paraleloa esan dezagun daramagu argitaletxeak eta irakurle xume honek. Eta Alberdania hitz egitean, ari hitz egiten noski, ez dakit, Angel Lertxundiren editorialaz, Arantxa Iturbe publikatu duen editorialaz, Jokin Muñoz, Arkaitzkanoren telefono kaiolatua, ari hitz egiten, ez dakit, Mari Derriusek, Agota Kristof, Miguel Sánchez Ostiz, Carlos Blanco Aginaga, Stefan Zweig, bera, hain justu, liburu honen izenburua lapurtu diodan autorea. Beraz, nire formazioan, irakurle formazioan, eta noski, persona formazioan, oso importantea izan den argitaletxe bat da Alberdania. Aitortuko dut Alberdania boi bat, Alberdaniako mutil bat dei nazakezue, hau da, Jorge Herraldek esango lukeen bezala, berak anagrama boi, termino erabiltzen zuen, bani Alberdania boi bat
izan naiteke lasai asko. Ez beraz, argitaletxe honetan Alberdanian izen hauen ondoan publikatzea, ulertuko duzuen bezala, postasunerako motibo oso handia da. Eskuinetara aldiz, Gorka berezi hartua daukat, konprobatu duzuen bezala hiperbolearen maisua da, baina hori izateaz aparte, eta nik inon idatzita eta utzi dudan bezala, bere belaunaldiko kazetaririk importantena, zalantzarik gabe, hemen zaudeten baimenarekin, urtzi, zu bezara, beste belaunaldi batekoa zara, beraz zure belaunaldiko onena zu zara, baina bere belaunaldikoa Gorka da. Baina horretaz aparte, orain demostratu digu, editore on bat ere izan daitekela, liburu honen edizio lanarekin. Kazetariarena bagenekien, editorena ez, susmoa bageneukan, baina liburu honekin konprobatuta geratu da. Eta kazetari, editore, izateaz aparte, esango dizuet, lagun handiare badela, esan zagun bidaide oso importante bat, eta ez dakit badakien, baina liburu honetako testu bat berari eskainita dago. Hain zuzen, Montaigne eta Lavoisieren arteko adiskidetasunaz hitz egiten duen hori. Montaigne eta Lavoisier, gero aipatzen dira Leonardo DiCaprio eta Brad Pitt, batira. Bietako zein, argi dago Brad Pitt norden, ez da? Ni DiCaprio. Hori, lagun handia da, lagun literario handia da, zenbat irakurketa, zenbat testu pasako genizkion elkarri, eta hau ere da, esan dezagun, kolaborazio horren, fruiturik, kaso importanteena momentuz, liburu forman delako, eta baina, esan dezagun, ibilbide luze baten lehen fruitua izatea espero dut. Eta, besterik gabe, pasako nintzateke, pixka bat liburua hitz egitera, ze gauza asko komentatu daitezke, baina denbora ere justua dugu, baina kaso galde erantzun formatuan egin genezake, eta zuk zer galdetu, ikusi dut galderak, epigrafe bat zeneukala hor galderak, eta gaina kazetari paperera bueltatzen pixka bat, ez? Lehenbizi, behar bada, zutabeetatik libururako bide hori izango litzateke, ez? Nik uste dut, ez litzatekela oso bidezkoa esatea zutabe bilduma bat denik. Ezakit, nola bizi izan duzun prozesu hori, liburu bihurtzen joan den zutabe bat, hasieratik zegoen proiektu bat, hori esplikatzea ondo. Lehengo eta behin izan barko nuke, hori, ez da, nik zutabe bat neukan, izan daiteke interbentzio labur honen izenburua, ez? Nik zutabe bat neukan Argia aldizkarian, 3 denbora aldiz astero publikatu izan dut bertan zutabe bat guztira, 150 inguru izango direla pentsatzen dut, eta izenburua hain justu, liburuaren zuen, humanitatearen une gorenak. Nik noski izenburuari ukitu ironiko bat, eman nahi nion, eta pixka bat hitz egin, gaur egunean giza jendeak dauzkan joera eta ekintza absurduen ganako jaidura horietaz, hau da pixka bat giza jendearen absurdutasunaz hitz egin nahi nuen zutabe horretan, eta uste nuen materialik eta ez zitzaidala faltako. Baina oso argi neukan ez nuela hitz egin nahi aktualitateaz. Hau da, hasteko iruditzen baitzait, halako zutabeak ugari direla euskal prentsan, ez? Hau da, bere halakoaz, azken notiziaz, inpaktuzko gauzez hitz egiten duten zutabeak, ez? Eta nik pixka bat, beste arnaz bat izango zuten zutabeak idatzi nahi nituen, ez? Baina oso azkar egia da ikusi nuela zutabeak eta ia nahi gabe ere beste gauza bat bilakatzen hasi zirela, ez? Definitzen zaila izan daiteken beste gauza bat, baina saiatuko naiz jarraian definitzen, ez? Eta hori, hasieran baldin baziren, estampa modukoak, ez? Gauza kostumbristak ia, ez? Eta hoien gaineko iruzkin, esan ezagun, jokosoak edo, ez? Gauza bide batez oso erraza dena, esan nahi dute. Erraza da, ez? Giza jendeaz maltzurki hitz egitea,
Baina oso azkar, hasi ziren bilakatzen pixka bat irakurtzen dituen gauzen eta liburuen eta testuen gaineko hain zuzen zutabeak. Eta, ondo gogoratzen du gainera noiz izan zen, esan nahi dut. Uste dut 10. zutaberako edo, Stefan Zweigren hain zuzen atzoko munduaz hitz egin nuen, eta hor berak aipatzen zuen, Austriako Gerra Zibila aipatzen zuen, eta Zweig Bienan bizi zela, hau da, Gerra Zibilaren epizentroan, Eta hala ere, aitortzen du ez zuela gerraren kontzientziarik, hau da, ez zuela ezer ikusi, ez zuela ezer jakin, eta zentzu horretan, bera baino informatuagoa egongo zela, segurazki, New York edo Londres edo ez dakin ongo biztanle bat, prentsa bidez edo, bera baino lehen ohartuko zelako gerraren ondorio ez, Eta nik gauza bera pentsatu nuen, kasu honetan Kataluniaz, bertan bizi naiz, eta ni konturatzen naiz, Katalunian gauza bero jartzen ari dela zuzen ere, Euskal Herritik jendeak deitzen didalako. Hau da, etxekoak edo lagunak, baina gero prentsak ere bai, deitzen didate irrati eta prentsa idatzi eta telebistatik, eta esan kotxo, zerbait pasatzen ariko da, Katalunian ere, Orduan hori lotu nuen Zweigen irakurketa, memorien irakurketa eta nire esperientzia propioarekin, eta zutabe horretan uste dut klik bat egin zuela zerbaitek, eta hortik hasi nintzela pixka bat, hori literatura eta zutabea lotzen, Eta uko egin gabe noski hasierako asmoari, eta batez ere hori, orain fermuago oraindik, aktualitateaz ez hitz egiteko konpromiso hori, baina nire buruan hasi zen ere bait zuk esan duzuna, Gorka, pixka bat nahiko hasieratik, liburuak pixka bat liburu bat osatzen ariko balitz bezala, hau da, entregaka, publikatzen duan liburu bat balitz bezala. Pixka bat garai batean folletoiak eta nola egiten ziren, prentsan paperezko egunkarietan eta publikatzen ziren, eta gero askotan bukatzen zuten liburu formatuan, baina liburu honekin ere hori pasa zait, pixka bat hori, eta noski gero egonda, edizio lan Gorkari pixka bat kontra esan xumea ere bada, apala esan dezagun, baina egonda edizio lan importante bat, ez ditugu bakarrik 15-20 bat zutabe kanpoan utzi, pixka bat liburuen tonu orokorrarekin bat zetozenak, edo zuzenean maila ematen ez zutenak, edo gero ere egin dugu zutabeak edo jada testuak, zutabeak baino jada testuak zirenak, josteko lan bat, bateratzeko lan bat, errepikapenak ekidin ditugu, erreferentziak nolabait egin, aurreko testuei, eta orduan pixka hain arteko elkarreragina nolabait sakondu dugu, eta azken batean liburu bat osatu dugu, liburu bat osatzeko lana hartu dugu, Eta gero egia da, Gorka dion bezala, irakur daitekela, segidan, hasi eta buka, baina orain bukaera partean lan handia eman didan, baina oso pozik geratu nahi zen aurkibide analitiko honen arabera ere, irakur daiteke, Gorkak esan duen bezala, bukaeran kontzeptu sorta bat aurkituko duzue, 100 bat dira guztira, eta hoien arabera bildutako testuak daude, ez dakinik, adibidez, jardezagun, klase borroka, klase borroka da aurkibide horretako sarrera bat, eta hor agertzen da, kontzeptu hori nolabait, askotan ere pixka bat modu ganberroago batean jokatu dut, eta ez da beti oso serio hartu behar, baina kontzeptu horren arabera ere, hemen dauden zutabeak irakurrita, beste irakurketa mota bat egin daiteke, Eta horretaz gain, bibliografia bat ere gehitu diogu liburuari, pixka bat irakurleari errazteko lana, zuzen ere liburu hitz egiten duen liburu bat delako, eta liburuak irakurtzeko gogoa ematen duen liburu bat dela uste dudalako, bibliografia bat ere bildu dugu bukaera partean. Azken puntu horri helduta, aipatu zutabeetatik libururako bide hori, badau zentzu batean sailkatzen ere oso erraza ez den liburu bat, ni hitzaurrean pixkat irakurleari hori egiten saiatu nintzen, eta hor bazegoen,
izan daiteke dietario bat, irakurle baten dietario bat, izan daiteke gauza asko saiakera literario kontzeptuaren atarki horrenpean sartu genuen azkenean, edo esan dezakegu saiakera literarioa dela, ez? Egia da ez dela genero bat, behar bada euskaraz gehiegi lantzen dena, naiz eta, eta lehen aipatu duzun Alberdaniaren zentraltasuna honetan ere ikusten den, hain zuzen Angel Artxundi izan da genero honetan segurazki euskaraz daukagun idazle nagusiena, ez? Ezakit, zer du saiakera literarioa genero gisa, hainbeste erakartzen zaituena edo... Bai, nik uste dute, zalantza izan genuela, ez? Nola aurkeztu liburu hau, ez? Ez da erraza. Gauza bat baino gehiago izan daitekelako, ez? Hau da... nik uste dut badela, adibidez, kronika bat, ez? Azken 3 urte hauena, ez? Noski oso kronika berezia, esan dezagun iragazi bat baino gehiagotik pasatuta, ez? Esan dezagun literatura iragazitik, eta ni neu naizen idazle honen iragazitik, baina kronika bezala ere har daiteke, ez? Azken 3 urte hauena, edo inkluso, egunkari edo eguneroko batena ere bai, ez? Ben ni joan naiz botatzen, esan dezagun, garaitsu honetan, ez? Burutik pasatzezkidan hainbat eta hainbat kontu, ez? Noski ez dago egunkariak bezala edo eguneroka bezala datatuta, adibidez, ez dago datarik eta, baina bai pixka bat jasotzen duela, ez? Azken 3 urtetako kronika eta egunkari personalago bat, ez? Baina saiakera literario bezala aurkeztea, adostu genuen, hain zuzen ere, genero oso zabala delako eta bere baitan ardezakelako ia edozer, ez? Nik bai azpimarratuko nuke, ez duela ezer saiakera akademikotik esan dezagun, ez? Ez dago, biok aipatu duzuen justu hori, ez? Puntu hori, biek ukitu duzue, ez dago esan edo, tonuan adibidez, ez da inondik inora, ez? Akademiako liburu bat, ikuste asko ze atseginagoa dela, adibidez, humorearen erabileragatik, humore, esan ezagun, ironia, momentu puntual batzuetan, eta ez tonua asko zera atseginagoa du. Eta gero gaiengatik ere bai, gaiak anitzak dira, noski, Jorgek esan bezala, gauza gorenak aipatzen dira, ez? Baina gauza gorenak, nire kasuan dira hori gauza arruntak, ez? Egunerokoak, eta horregatik hain importanteak, ez? Baina, tira, liburu honetan hitz egiten da ardoaz, hitz egiten da siestaz, hitz egiten da paseoaz, hitz egiten da nahi bauzue gauza potoloago, ez? Bizitzaren ustezko laburtasunaz, edo bidaiatzeaz, edo, hainbat gauza, ez da? Beraz, gaien aniztasunean ere, ez dauka ukitu esan dezagun akademiko hori, ez? Eta, bai ordea da, saiakera bat nik uste duz, gai batzuen gaineko hausnarketa bat planteatzen da, ez? Atzean dagoen egilearena, eta gero uste dudalako gonbidatzen duela ere bai, ez? Irakurlea, bera, hausnar egitera, ez? Eta beraz, hor kokatuko genuke saiakeraren esparruan. Saiakera, izen, kasunetan, bai oso goren bat jartzearen, pixka bat Montaignek ireki zuen bide hartatik, noski askoz ere modu humilago batean, baina bide hori jarraitu nahi izan dut, ez? Eta, Montaigne nik uste dut, eta Barka Dieza dela Montaignek, entzuten badit, lasai asko irakur daiteke, ez dakinik, eroskitik bueltatu eta gero, edo etxeko sofan, edo ez duzu zertan biblioteka batera joan behar, eta bertan ukondoak mailan barneratu, baizik eta ia edozein lekutan, edozein kontestutan, eta edozein humorez irakur daitekeen saiakera mota bat dela Montagnena. Azken galdera gisa edo, hor zutabe bat, Anes Heller aipatzen duzuna, eta, testu horretan diozu beste gizaki egiten gaituzten gauza gehienak jotzen direla gaur egun inutiltzat, ez? Literatura ere aipatzen duzu hor, filosofiarekin eta beste hainbat gauzarekin batera.
Nahiko nuke hitz egitea pixka da liburu honetan dagoen begirada literari horretaz, eta literatura ez hainbeste zertarako, baina bai, bueno, berezko balio hori nola ulertzen duzun. Ze uste dut hori ere badela liburu osoa zeharkatzen duen zerbait. Bai, nik uste dute, bueno, garai nahasiak, ez, tokatu zaizkigula bizitzeko, ez, ematen du dena datorrela gainbera, ez dagoela ez ziurtasunik, ez heldulekurik, ez dago halakorik, ez, eta nik uste dut literatura bai izan daitekela, ez, helduleku on bat, niretzat behintzat, helduleku on bat izan da, eta da, literatura, eta hori jakinarazi nahi diot irakurleari, ez? Hau da, niri funtzionatzen dit eta funtzionatu dit, baina justu azken 3 urteotan ere, ez? Pentsa ze pasa dugu, pandemia bat pasa dugu, gerrak pasa ditugu, krisiak mota guztietakoak, ekologikoak, ekonomikoak, politikoak, eta horren parean, ez? Paraleloan, beste behin ere, ez? Horren paraleloan, xumeki, askoz ere modu apalagoan isilka, ez? Ia, badoa, ez, beste korronte hori, ez, literatura, ez, bareagoa noski, baina korronte bat ere oso atzeti datorrena, esan dezagun, literaturak hori eskaintzen du, ez, zuk irakur dezakezu, orain dela 2000 urte idatzitako testu bat, ez, eta jakin dezakezu, duela 2000 urte jendea nola bizi zen, zer pentsatzen zuen, eta bar, ez, ez dakit, liburu honetan, Seneca agertzen da, Ciceron agertzen da, Safo agertzen da, ez noski klasikoak bakarrik, baina klasikoak ere agertzen dira, ez? Eta tira, hori du literaturak, ez? Jakin dezakezula, haiei buruz, ez? Duela 2000 urte eta 2500 Safo. Eta tira, ikus dezakezula ere bai, funtsean gauzak agian ez direla inbeste aldatzen, ez? Esan dezagun, badago historialari korronte bat, ez? Nola izan du, Brodel, Frantziarra eta bar, ez? Esaten dutenak, azalean gauzak eta asko aldatzen direla ematen du, ez? Eta teknologia berriak eta bar. Baina gero hor funtsean, ez? Muinean, gauzak ez dira inbeste aldatzen, ez? Denboran zehar, ez? Eta nik uste dut arrazoia badutela, ez? Eta nik uste dut literaturak hori eskaintzen duela, ez? Hain justu, zerbaiten gainean, oinarri baten gainean gauden lur gutxi asko fermu baten gainean zapaltzen ari garen sentsazio hori, ez? Eta tira, irakurtzen dugu, hemen beste testu batean esaten duen bezala, Antoine Compagnon zitatuz, irakurtzen dugu, ezinbestekoa ez izan arren, bizitza atseginagoa eta argiagoa eta aberatsagoa egiten digulako, ez? Errazagoa bizitzea, ez? Eta orduan liburua bada literaturaren errebindikazio bat, testu ez hitz egiten duten testuak diren neurrian, pixka bat, Txirbesek esango luken bezala, piztiario literario bat, ez? Bestiario literario bat da, eta ez du noski hitz egiten liburuen laburpenak eginez, edo, ez? Baizik eta pixka bat, liburetatik abiatuta, ez? Liburuekin elkarrizketan, uste dudalako literatura mundua pentsatzeko bidea egiteko gonbidapen bat dela. Mundua pentsatzeko modu bat izan daitekela literatura bera, ez? Eta zentzu horretan aldarrikapen bat egin nahi nuen, eta nik uste dut irakurleak ere berehala igarriko diola. Egia da, aktualitatea ekiditea beti zaila dela, hau da, mundutik aparte bizi gara, baina munduan ere bizi gara, orduan hori existitu espalitz bezala egitea, uste dute aurretik galdutako batalla bat dela, ez? Baina aktualitatea hitz eginda ere, eta hori Gorkak edizio lanean apuntatu zidan, hau da, zutabe batzuk testu izatera pasa baino lehen, esan ziren, hau, aktualitateari oso lotua edo, eta batzuk kasu egin nion Gorkari, baina beste batzuk, nahiz eta aktualitatea hitz egin, iruditzen zitzaidan hitz egiten zutela gauza iraunkorrago ez. Nahiz eta aktualitateko gauza bati erreparatu, ez? Eta hortik abiatu nolabait testua, kasuan, liburuan utzi ditugunak, ikuste dut, hausnartzen zutela denbora zehar gehiago irauten duten kontuei, ez? Adibidez, orain goratzen naiz Frantziako hauteskunde batzuk, ez? Udal hauteskundeak eta
eta tira, hauteskunde horien ondoren gertatu zen gauza bati buruz eta hitz egiten dut batean, baina hor irakurketa da pixka bat esan dezagun, ez momentu jakin horren gainekoa, baizik eta momentu horrek ilustratzen duelako zeo zer zabalagoa, hau da denboran zehar irauten duen gauza bat, zoritxarrez, eta kasu enten ari naiz egoismoa atxearekin, hau da, hegoaldekook, iparraldeko ez, erakusten dugun askotan gurasokeria horretaz, eta orduan, aktualitateko gauza horrek bide ematen zidan, beste kontu egoismo horrez hitz egiteko, Orduan, noski, hanka sartuko nuen behin baina gehiagotan, baina asmoa aktualitateaz hitz egiten nuenean ere, hori zen pixka bat, esan ezagun, irakurketa iraunkorrago bat eskaintzea aktualitateko zera horri, Bai, esan behar da horrekin izan ditugula, zuzen, edizio lanaren parte bat hori izan da, ez da baiatzea, baina hau honek badauka irauteko aukerarik, edo ez da, nire uste dut, desadostasun batzuk izan ziren, baina, itxi ginen alako paktu moduko batera, ez. Eta bai, eta gainera askotan, ez dakit, badaude, aipatu duzu pandemiarekin lotutakoak, baina eski, pandemiarekin lotutako zenbait komentariok eraman zaitzakete lasai asko 1918ko gripe hartara ere, esan nahi dut, bai, badago zerbait oso momentukoa dena, baina ere, aurrekari historiko desente dituena, ez? 1918 edo ale Decameroneraino ere joan zaitezke, ez? Orduan, hain zuzen, lehen aritzeka aipatzen zuen hildo horretatik, nik uste dut badagoela konstante bat, nolabait, humanitatearen mundu honetan egoteko modu horretan, eta nik uste dut, tituluak badu bere ironia, baina esango nuke konstante horri erreferentzia bat ere egiten diola, ez? Eta bai. Bai, justu pandemiari buruzko lehen zutabe, izan zen, eta lehen testua da, Albert Camusen izurria, eleberriaren gainekoa, beraz, pandemiaz kasunetan hitz egin da ere, referentzia historiko ez nintzen joan Decameroneraino, baina bai, beti pixka bat hori ez, bilatuz gaur baino, bihar eta etzi irakur daitezken testuak idaztea. Ze bestela dena oso azkarroa. Eta gaur ez badugu irakurtzen, bihar ez badu zentzurik, idazteak berak ere ez du zentzu hondirik. Liburuen portada egin duen Mahore Sagarzazu, ilustratzaile eta diseinatzaile Hondarribiarra. Ni oso pozik nago portada honen irudiarekin, portadarekin noski. Uste dut beste gauza bat eskaintzen duela, ohikoan liburu den eskaparatetan eta agertzen denaz bestera. Eta, tira, Mahore eskertu eta gero, eskertu nahi nintuzke ere, noski Argiako lagunak, Mikel Garzia bera urte hauetan, nire ondoan egon dena, eta zutabeen lehen irakurlea izan dena ez gutxitan, eta oroar, nire aurretik egon zen Santi Leone ere, adiskideari, eta orain Usua Paulazari, eta eskerrak batez ere, maila hau nirekin konpartitzen duten Gorka eta Jorgeriz, biak gabe liburu hau gaur elegoke hemen, ezta? Beraz, eskerrik asko berriz ere, orain jende gehiagoren aurrean, pribatuan esan izan dizuet, eskerrak eman dizkizuet, baina orain testiguekin eta guzti.